jate daukena eta basua garbixia daukena, geuria da. Baina, beste ikusten baduzu sasitokixea, ota saia, pinaia, gauza, uda itxen da, o beste batzuna. Hori beste batzuna. Hori, laburpena hori da. Baina gure eremua handixea da. Zeitxik alde, joten duzku Osintxigo Bergara aldea, Eibarra aldea, Goibarra aldera, Zoaluze eta toki ederrenak, klar. Lehen ganozaila zienak, oin zelai bihurtu ditugu. Ezke, 19 urte goiaz gur. Orduan, jute zinen Ibaira, jute zinen Mendira, launekin, basarriko launekin. Eta barruraino saltu zeuken hori, gurasoakin beti jute ginen basarrin batea, asteburuetan, asteburua pasatzea, eta ez zegoen beste goze. Orduan, barruan mendizaleotasun hori daukagu, eta gero hasi ginen Pirineuan, da urte pila pasau Pirineo osoan, da gero pixiketa Arutzo bai, eta Dolomitetan bai, eta Alpietan bai, eta baina gure ametsa zen gure lurra. Beste askon bezala gure lur batzuk gauki, zuhitz batzu sartu, txabola txiki bat, oso horlakon bat. Eta oso zaila zen, orduan zaila zen, Pirinua gazko balio zaban, eta dana. Hasi ziren mendiko lur guztiak kentzen, poliki. Da bazakisen gu atzetik ginela. Eta lehenengo gu eren atzetik joan ginen, erosteko asmoekin, da gero azkenian, hasi ginen osintxu aldean ixe pare bat etareakin da, txabola, poli batik, da, 3 behorrekin da, iritsi gira 53 etarea. Bai, asko da. 53 fu zelai. Eta animalizepe behor asko dauzkogu, eta lau behor dauzkogu, gehiena potxoka dira. Eta hori hartu dugu, bertako raza hala, baina zu juten baza negozioa, potxokiek ez da bemoten ezer, txikixea da, okelarik ez dauka. Negozioa ez izan jut. Goiaz erosten lurrak, eukaitu zen landaketei ati izten, aurre itxen. Landatzen da zuen... Bai, gu daku, gu daku aritza, paguak, artea hor ez da, praktikamente guria da. Artadiak, lizarra danete sartzen dugu, eta berez erosik ginuan nian hori bazek egu. Gu nahi dugu, mendiz zoragarrixa, edarra. Jentia hartzen da kotxia, lehenengo gauziak, igotzen da, kakatea ino, eta juten da. Bezatzuk, juten die altuena, igotzen die agarriburua, zolaitz. Bezatzuk keixeta, gu ezatzen dutxan keixeta hori, hartzen da antena ino kotxia, eta igotzen da altuena irkutzeta ino. Da irkutzetatik kakatea ez die juten. Zu mendi ez duzu ezatzen, zu toki hau ezatzen duzu, baina hemen toki danentzako, eutik laroi o laroita marrentzako, mendi hori ez ezauna da. Bai, zauzoko San Andres hauzotik hasi, eta osintxuko Moskitxutik hasi, o Saiobentotik hasi, jente asko ez da ezautzen. Ez da izena bestak, bestekaren mendian muskitxu dara, o muskulitxu dara. Eta hartzen da izena Karakate, eta Karakate besta berez izena da Gortazar. Jentia hain laze dauta ez da kontuetzen, dakazura, onduan lubakixa dakazura, elurzulua dakazura, erramatar kanpalekoa dakazura, bai alde batean da bestekarian, dakazura baso desberdinak, ez da gixe. Geixe egin behar da, lehenengo bultzatu egin behar da, guk adibidez gure fundazioekin gabiz, abeitzen zara estentzigua bultzatzen, eta bertako zera, basua. Baina ez baso itxi bat. Baso bat, abereak ibiltzeko. Guk ikusten ditugu igual animalixen mendixen, basarri baten. Basarri askotan dauden animali horrek ez die basarri horietakoak. Da, gure mogo jente kapritxosuak, lurrik ez aukenak, da bat ez zauteo, bueno, zuek, gure behin alaxea zegina, zuek animalixe eusko zuek, gure lur txiki horretan da. Bai, eta, nahi konbeniatak zera nausixak, etxeko zelaixak garbitzeko animalixak, nahi bozue guri ibili. Gu zeintzen du, basarri guztia, bi oiru etare horrek, gu garbitzu itxin dugu, gure animalixak badako toki bat. Eta gu basarrixak, 3 basarri dozkogu zera horretan, mendi horretan. 3 basarri ezberdinetan be animalixak dozkogu. Gure fundazioak erabiltzen dugu, oinartean 8.000 euroko urteroko presupuestua erabiltzen dugu.
Neuen arabera kosto ondixea da, animalixa mantegitzea, pentsu emotia, bestia, nikalekoa, gasolina, makina konpondu, batzutan berretxe gehozi, baina hortxe gabe, 6.000 da 8.000 hain joan du. Beti ikusten duzko erlanien, zetxe gu azte buru eta dana, goia, 16 urtean hor, 19 urtean ez du irte mendi horretatik. Ez geha geixo egun Pirineoa, ez Euskal Herri mailan ibiltzen ginen, asteburu eta larun batetan geure arrebakein da, kuñatuakein da, baina gu 19 urtean ja hortik ez dugu irten. Gure ilusioa, gure ametsa bihurtzen gaude eta hori da, gure ametsa hori da.